Txan, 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 txan. Kaixo! Zer moduz gaude? Hemen naiz berriz ere zuekin, eh? Gogoratzen zeaten nitaz? Katixa naiz? Bai, zer moduz zaudete? Ondo? Gaur ere nere astotxoakin etorri naiz, Poxirekin. Poxi, ze belarri handia dituzun, Poxi? Ai, baina ez jarri triste. Ez txantxa bat zan. Ai, ez jarri triste, zu halakoxia jaio zinen, nik ere handitxo dauzkat belarriak, baina berdin da. Begira, ideia badakat. Poxi alaitzeko ipuin badaukat prestatuta. Bai, ziur gustatzen zaizula. Eta zuei ere bai, entzun nahi duzue? Etorri ba, a ber hementxe Poxi. Begira, nire maletatxo magikoan, a ber ze gauza ditugun gaur, eh? Ipuin poli-polita zuentzako. A ber, txan, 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 txan. Eh? Zer da hau? Platanoa, ez dugu behar. Pardela, oh, zuria al zan, Poxi? Hau, hauxe bai, hauxe bai. Tximeleta belarriak. Ondo, ondo entzun, Poxi, eta zuek ere bai. Asko gustatuko zaizue, ziur nago. Begira, bazen behin Maddi izeneko neskatxa bat. Jatorra, alaia, ausarta, bizia, bizkorra. Zoragarria zan Maddi, neri Maddi asko gustatzen zait. Baina bere lagunek burla egiten zioten. Maddi belarri handi, Maddi belarri handi. Maddi triste jarri zan. Eta bere amatxona joan zen. Amatxo, amatxo, umeek burla egiten didate. Zuk usten duzu nere belarriak handiak eta zabalak direla? Eta amatxok erantzun zion. Ez, ez maitia, begira. Zuk tximeleta belarriak dituzu. Tximeleta belarriak? Amatxo, eta nolakoak dira tximeleta belarriak? Ba begira, belarri berezi bereziak dira. Buruan tximeletak bezala hegan jarriko zaituzte ideia poli-politak jarriko zaizkizu buruan. Hegaka hasiko zara eta gauza itxusiak, joan egiten dira. Horiexek dira tximeleta belarriak. Maddi pozik jarri da. Baina eskolara joan denean, bertan lagunak hasi dira berriz ere. Begira, Maddi dator! Espartzua bezalako ilea du Maddik. Maddi espartzu ilea, Maddi espartzu ilea. Eta Maddik erantzuten du. Bai zera, nere ilea belarra moztu berria bezalakoa da. Orduan lagunak esaten dute Hala, begiratu Maddiren soinekoa! Begiratu, mantela dirudi. Mahai zapia dirudi. Begiratu Maddiren soinekoa! Mahai zapiarekin, mahai zapiarekin. Eta Maddik esaten du. Bai zera, eske nire soinekoan ajedrezean jolastu genezake. Bai, bai, baina begiratu, Maddiren galtzerdian patata badauka. Ez, bai zera, esaten du orduan Maddik. Eske nere behatza kuskusero hutsa da. Eta lagunak orduan. Bai, baina begiratu Maddiren zapatak. Maddi zapata zaharra, Maddi zapata zaharra. Eta Maddik. Bai zera, kontua da, nire zapatak ibiltariak direla. Bai, baina begiratu Maddik ez dauka motxila. Maddik ez dauka motxila, Maddik ez dauka motxila. Eta Maddik esaten du. Berdin zait, horrela. Azkarrago egiten dut korrika. Baina begiratu Maddiren liburuak. Zahar zaharrak dira, jende pilak erabilita. Eta Maddik erantzuten du. Baina zein ondo badakizu zenbat eskuek laztandu dituzten nire ipuinak. Lagunak orduan. Ui, Maddiren tripak zarata egiten dute! Maddi tripa hotza, Maddi tripa hotza. Eta Maddik erantzuten du. Eske nere tripitan orkesta batek jotzen du. Tu, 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 tu. Ja, baina eske Maddiren hankak luxe-luxeak eta mehe-meheak dira. Maddi hankame, Maddi hankame. Eta Maddik esaten du. Baita zera ere, eske ni orain hankapuntetan jarri. Txiz! Eta ilargia ikutu dezaket. Bai, baina Maddik belarri handi eta zabalak ditu. Zer esango duzu orain, Maddi? Tximeleta belarriak dituzula? Eta Maddik erantzuten du. Ez, nik belarri handi eta zabalak ditut. Eta badakizu zer? Berdin zait. Neri bost axola. Eta Maddi zoriontsu bizi da. Berdin zaio besteek zer esaten duten. Maddi halaxe jaio da. Eta ni ere bai. Eta berdin zait. Badakizu zergatik? Asko maite garelako. Garen bezalakoak garelako. Bizitza bakarra dagolako. Eta beraz, bizi behar degulako. Bihotz bihotzez. Ondo pasa!